A ber, logaritmoen bigarren bideoa. Aurrekoan ikusi genuen nola logaritmo bat dugun, oinarri bat eta zenbaki bat, eta horrekin kalkulatzen genuen zenbatzen logaritmo horren balioa. Gaurko bideoan ikusiko dugu zer gertatzen den horietako zenbakiren bat x danean. Adibidez, logaritmoan oinarria x danean. Adibideekin hobetu ulertuko duzue. Ariketa hauek egiten dira beti arau bardinarekin. Oinarria ber emaitza bardin hau zenbakia. X ber lau bardin 16. Orai, pentsatu buruarekin. Zer ber lau da 16? Bi ber lau da 16. Beste adibide bat. X ber iru bardin 125. Hau gero jarraian egingo dut, beraz, adi. Ze zenbaki berriru da 125? Bost. Bueno, eta zelan dakit hori? Kalkulagailu hartu eta egin, bale? Hau nola despejatuko dugu? Erro lau modura. Eta nola despejatuko dugu iru? Erro kubiko modura. Eta hori kalkulagailuak egingo dizue. Baina, bueno, ez dira zaiak izaten, buruz kalkula daitezke. Beste adibide bat. Bardina, x ber minus bi bardin bat zati 16. Hemen, ariketa hauek egiteko bide ezberdinak daude. Nik hemen, bi erakutsiko dizkizuet. Lehenengokoa, egin dezakeguna da 16 deskonposatu, lau ber bi, bai, honekin kointziditzeko, lau ber bi, eta gora igo, lau ber minus bi. Hori ez baduzu ulertu, jaitsi x behera, bat zati x. Kasu bietan, x da lau. Goian, minus bi, ken minus bi badoa, x bardin lau, eta behan, zer ber bi da 16? Lau ber bi da 16. Horrela da, nahiko erraza. Beste adibide bat, ikusiko ditugu adibide pilo bat hemen, X ber minus bat biren bardin lau. Zer gertatzen da hemen? Erro, x bardin lau bada 16, ezta? X da 16, dago erro 16 da lau, minus bat badu izango da bat zati 16. Badakizuen minusak esan nahi duela izendatzailean dagoela. Pizka bat gelgituko naiz jarraitu aurretik. Ariketa hauek infinituak dira. Kontua ez da, ikasiko dut nola egin ez hemen, ikasi behar duzuen bakarra da oinarria ber hau dala hemengo zenbakia. Arau hori bakarrik dago, beste guztia da algebra. Eta ez badakizu egiten, algebrako gaiak errepasatu beharko dituzuen. Badakit zaila dela, baina horrela da, hauek buruz ikastea oso zaila da. Adibide gehiago ikusiko ditugu, refreskatzeko eta praktika pizka bat hartzeko. Venga, jarraian. Oinarria, ber minus bi berdin 0,0 lau. Zer egingo dugu hemen? Lehenengoko bideoan ikusi genuen modura, 0,0 lau jarriko dugu zatikin modura. Ikusi, x ere zatikin modura jarri dut minus bi duelako. Orain, simplifikatzen dugu hau, zati lau, eta zer ber bi da 25? Bost, x bardin bost. Beste adibide bat. Hemen bai, hau zailagoa da. A ber bat biren bardin bi erro bi. Hau zertan bihurtzen da? Gogoratu, erroen propietateetan ikusi genuen hau bideoa dituzue. Erro A eta orain, hau ere erroetan azalduta dago, baina orain azalduko dut berriro. Hemen erro bat daukat, ezta? Eta hemen dut zenbaki bat eta erro bat. Barduan, hau zenbakia sartungo dut erro barrura, eta horrela bakarrik geratuko da erro bat. Nola? Bi barruan dago. Ze maila du honek? Karratua, ezta? Bi berbi barrura. Hau jakin behar duzu, erroen propietatean dago. Zenbat hau, bi bider lau, sortzi, erro, sortzi. Lehen esan dizuedan moduan, ariketa hauek infinituak dira. Nik, hortik, aurkitu ditut hauek, nahiko zailak direnak, eta hemen jarri ditut, praktikatzeko, baina hau da egin eta egin eta egin. Ikasi arte, erroa bardin erro sortzi, A bardin sortzi. Badakizu, eskerren eta eskuman gauza berdina badaukagu, kendu, A bardin sortzi. Beste adibide bat. Pesau, X ber minus bat bardin bat lauren. Zer egin dezakegu hemen? Bi bide daude, ezta? X jarri dezaket horrela. Baina, nik ez dut hori egin. Nik lau gora igo dut. Emaitza kasu bietan berdina da, Hau honekin badoa, X bardin lau. Bale, hemen X oinarrian izan dugu. Non gehiago jarri dezakegu X? Imaginatu, log iru X. Zenbat da X? Orain ikusiko dugu, nahiko erraza da. Ikus dezagun, zer gertatzen hemen, lehen ikusi dugun araua jarraituko dugu. Iru berbi bardin X.
eta listo, bukatu da ariketa, x bardin bederatzi. Gure helburua da x despejatzea, eta lortu dugu, beste adibide bat. Zazpi ber 0,5 bardin 3x. A ber, hemen egin dezakeguna da hau. Zazpi ber 0,5 zati 3 bardin x, ezta? Eta listo, hor bukatu da ariketa, baina, bueno, ez gara kutreak izango. Zer da 0,5? 0,5 da bat zati bi. Eta zer da bat zati bi berretzen dagoenean? Erro karratua. Beraz, erro zazpi zati 3. Beste bat. Ze maila du logaritmonek? 10, ezta? Beraz, 10 ber minus bi bardin x karratu. Eta orain, algebra, bale? Logaritmoetaz, bueno, orain izango dut, venga. Algebra aplikatuko dugu. 10 jaitsi behera, eta hau despejatu erro karratu modura. Orain kalkulatu, erro bat, erro 10 karratu. Zenbata? Erro bat da bat, erro 10 karratu da, 10 x bardin, bat zati 10. A ber, gelditu pizka bat. Ez baduzue hau ulertu, eta ez baduzue hau ulertu, arazoa ez dago logaritmoetan, arazoa dago algebran. Hauek ez dira algebrako bideoak. Horreitik noa pizka bat harinago. Ez que esango zu, ez que ez dizut ulertzen. Ja, bueno, ez que nahiago dut bideo bakoitzak bere gaia izatea, eta hau logaritmoa da. Hau ez duzu ulertzen, praktikatu behar duzue gehiago algebrako gaia. A ber, pentsatuko duzue, borde banda izela, ez da? Ez baduzu ulertzen hau da, ez dakizulako algebra egiten. Ez, a ber, ez dut hori esan nahi. Gauza da, ariketa hauek logaritmoarenak dira, eta logaritmoaren propietatea edo logaritmoaren legea da oinarria ber emaitza bardin aurreko zenbakia. Beraz, hortik aurrera txarto egiten badugu da algebrako gaia ez dugula ondo kontrolatzen. Karratua denean erro karratu modura igarotzen da, zerbait ber minus dagoenean egiten da bat zati zenbakia plus moduan. A ber, gauza asko daude hor, kontua da, hemen logaritmoak ikasten ari garela eta ez algebra. Hori zuen kontua da. Errepasatu, egin ariketa asko, egin ariketa gehiago algebranak, egin ariketa gehiago modu honetakoak, eta joango zarete hobetzen. Hau esan da, ze geratzen da ikusi dugu x alde bitan, eta geratzen da non? Berreketan, adibidez, log 3 bost ber x. Nola kalkulatzen dugu x hori? Oso erraz. Eta bueno, a ber, guazen honekin. Orain arte, arau bat erabili dugu, ezta? Oinarria ber hau bardin emeko zenbakia, baina karo, hori zen oinarrean genuenean x edo x zegoenean hemen aurrean, baina karo, ez berretzailean. Zer egingo dugu orain? Zer egingo dugu? Ikasi egiten. Propietate bat erabiliko dugu hemen, a ber, aurrerago, urrengo bideoan, sakonduko dugu gehiago propietateetan, hemen bakarrik ikasi hau. Berretzailea, x denean, x igaroko da ona aurrera. X ber log bost bardin lau. Zergaitik da hori? Propietate bat delako. Zuek ikasi horrela, x dagoenean berretzailean, igaro aurrera. Orain, algebra, despejatu x. Hau biderkatzen badago, igaroko da beste partera, nola? Zatitzen, lau zati log bost. Pizka bat zailago. Kasu honetan ez daukagu logaritmorik hemen, ez hemen. Zer egingo dugu? Guk, poltsikotik, bi logaritmo aterako ditugu. Nola? Honela. Pamba! Bi logaritmo. Baina, karo, zergaitik nola ateratzen dira bi logaritmo horrela? Hau da matematika. Ez baduzue logikak jakin nahi, igaro hau. Baina, pizka bat azalduko dut. Nik badaukat 6 bardin 8, ariketa honi egin diezaioket 3 batun eskerrean eta 3 batun eskuman, ezta? Baina, hau egin edo ezer ez egin bardin dio zago 3 igaroko dona minus 3 eta 3 irurekin badoa. Da como ezer ez egitea. Beraz, hor egin dugun logaritmoa horrela jartzen badugu, da guk nahi dugulako eta guri komeni zaigulako. Zertarako? Berretzaile hau jaisteko. Ez bazaizu hau interesatzen, pasa. Zuek ikasi bakarrik, ez dagoenean logaritmorik eta berretzailean x bat dagoela, logaritmoak jarri eta egin. Listo. Hau x igaroko duguna, log bost igaroko da zatitzen, eta listo. Beste adibide bi ikusiko ditugu, egon adi. Hemen gauza bera gertatzen da, ezta? Ez dugu logaritmorik eta x daukagu berretzailean. Beraz, log eskerrean eta log eskuman. Jarraian egingo dut. Minus x igaroko dut ona, eta hau zatitzen ona. Log 3 zati log 6. Baina karo, ze gertatzen da x-ekin? Ze gertatzen da honekin? Bueno,
hemen egongo litzateke, ezta? X ezin dalez, ez dalez negatibo izten, beste partera igaroko dugu negatibo hori. Kito, listo. Oso erraz. Lehen esan dudana, hau da algebra. Urrengoa. Berdina gertatzen da hemen. Logaritmo eskerrean eta logaritmo eskuman. Hau jaitsiko da aurrera. Kakoekin batuketa bat delako. Log 3 bardin log 172. Hau zatitzen, X bardin 172 zati log 3, eta zer gertatzen da bi honekin? Batzen dago, ez da? Ona igaroko da, kentzen. Oso erraz. Nork esan du logaritmoak egitea erraza dela? Gertatzen dena da, eurek logaritmoak eta arauak bai dira errezak. Ez da, ikusi dugu berretzailena eta hori. Berretzailean badago X, jarri logaritmoak, jaitsi, eta jaizten denean, algebra sartzen da jokoan. Esan dut, algebra hitza 20.000 bidar, bai eske horrela da. Matematika asko jakin behar duzue logaritmoak ondo ekiteko. Praktikatu asko eta egin. Hau esan da. Urrengo bideoak izango dira propitateenak. Hor sakonduko dugu askoz gehiago propitateetan. Bideo nahiko kaineroak izango dira. Eta espero dut ikustea. Urrengo haude, eskerrik asko, eta agur!